berrogei euskalgazteren aurkako epaiketa. Horien artean, aurkitzen arregari. Audientzia nazionala ez da inor euskal herritarrak epaitzeko. Horregatik, planto egin dugu. Erruduna gara epaituko gaituzten entzat. Izan ere, torturatzaileen hitzak balio gehiago izango dute gure salaketa guztiek baino. Horregatik, martxan jarri dugu desobedientzia ekimen hau. Aski dela esateko, epaiketa egiteko eta borrokan jarraitzeko. Herri honekiko konpromisoak eraman nintuen espetxera. Eta orain, etxeriekiko errebeldiak bultzatu gaitu autu hau hartzera. Erabaki ausartak hartu izan dira azken urteetan. Konponbiderako aukera zabari dugu. Orain, herritarri dagokigu elkartasunetik konpromisora igarotzea. Askatasunean biziko den Euskal Herria ekitzeko. Urriaren 26an, Bilboko kaleak betez. Ikastetxe eta lantegietan antolatuz. Herri eta osoetan mobilizatuz. Norbere esparrutik ekarpena eginez. Borroka soilik lortuko du.